Betoño Industria Poligonoa, Gasteiz. Musika sortzen ari dira pabiloietako batean. Soinuak musika lokalez jositako korridore luzeetatik datoz. Taldegune, egun gurean dagoen entsegu lokal gune handienaren tribuak dira. Yo siempre suelo comparar la música con el Musika deporte. Kirolarekin konparatzen dut beti. Zenbatek jokatzen dute futbolera? Ba asko, futbol zelaiak nonahi aurki daitezke. Aitzitik musikazaleek ezin dute gauza bera egin, ez baitago ondo prestaturiko musika gunerik. Necesita un sitio específico donde juntarse. Horregatik sortu du Aitor Ruiz de Arbulok, Betagarri taldeko gitarrista ohiak Taldegune proiektua. 40 entsegu lokalek osatzen dute Taldegune, eta ia 200 musikarik eta 43 taldek konpartitzen dute leku hau. Era guztietako musika estiloek lekua aurkitu dute pabiloi honetan. Tocan juntos, la gente comparte Elkarrekin jotzeaz gain esperientziak eta kontaktuak banatzen dituzte, eta horrek giroa sortzen du. Taldeek elkar ezagutzen dute eta ideia ugari izaten dute. Y surgen muchas cosas, muchas ideas. Pon el puño arriba cuando escuches mi canción, tú también puedes gritar. ¡Viva la revolución! ¡Viva la revolución! ¡Viva los Rap eta hip-hop doinuak entzuten dira lokal batean. Gasteizko hirukote bat dira, Indarra. Eta batez ere Indarrapen ezaugarria da hori, ez? Kritika sozial asko duela, kritika politikoa nahiko baduela baita. Elegí un mal día para dejar de rapear con rabia. Por eso en el micrófono suena buen rap ya. Si me cose la boca, rimaré con la napia. Protesta kantuak egiten dituzte. Taldeak Espainiar estatuko hainbat taulatan erakutsi ditu bere bertsoak eta eskratxak, baita Italian ere. Con las tripas del último cura, vamos a ahorcar al último político sin conjetura. Oinarritzen gara hori, gaur egungo egoeran, eta gure letrak agertzen dira hori, herritik, agertzen dira kaletik, eta agertzen dira gu bizitako gauzetatik, ez. ¡Viva la revolución! ¡Viva los revolucionarios! ¡Viva la revolución, hermano! Osea, zu esan dezakezu zer bizitzen duzu zure kalean, eta zure auzoan, eta zure herrian, baina, bueno, baina ematea esa visión global, no? Osea, jendeak ere ikustea, osea, batek entzuten badu gure musika, ez dakit, Bartzelonan edo Galizian, esatea, jolin, pixkat, ikustea gure egoera zein den, ez? Eta batez ere ulertzea. Graba, chamaco. Esto es Código Habana, de Euskadi a La Habana. Código Habana euren abestiak lokal hauetan sortzen dituen beste talde bat da. Es un grupo Dantza egiteko taldea da, bai horixe. Y vamos allá. Que llegó el verano. Taldea 2008an sortu zuten, euskaldun biren eta 5 kubatarren arteko adiskidetasunaren fruitua da. Latin jazza, funkia, merengea edo rocka estiloak uztartzen dituzten 7 musikari dira. Código Habana, ya por eso Código Habana izenburu berak dionez, musikaren kodigoa da. Una música que traído de Cuba, Kubatik, Habanatik ekarritako musika, beste hainbat estilorekin nahasturik. Que hay. Es muy importante en esta fusión Nahasketa honetan, Kubako kulturak garrantzi handia du. Bai musika sortzean, bai abesteko eran, baita abestien hitzetan ere. Kubakoak dira erabat. Son un poco cubanas. Y vamos allá. Que llegó el Musika kubako kutsuarekin, Código Habana, Jardín de Falerinan izango da entzungai abuztuaren 7an. Sube, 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 sube.